minutera gabone jazki zer Gabon, oso ondo? Ondo, nire bai, pozik, ja, bueno, bukatu Zer modu zeu, nire bai, zeu bakarrik zeure bururi galdet. Erantzun, bai. Zer modu zeu, Santxon? Jendeak esaten du, ni ondo eta zu, eta horrelakoak. Hori ez egin, zu ondo eta ni. Ondo nion, halako batean bukatu bai ziren, etxeko obrak bukatu dira. Bai! Iritsi da artista obrara berriz ere, dena amaituta. Orain hasi naiz zeneari erakusten nolabait, eta hasi naiz jasotzen feedbacka edo. Eta aurrekoan batek, eta harri-harri aritu zidan, esan zidan, oso ondo etxea, oso polita entxon, pena, komun bakarra. Eta diot, zertara iritsi garen? Zan nahi dut. Guasko jota, momentu dintzen, biziko gara bi lagun etxean. Komun bat, nire aitak eta umeak zirela, bederatziren artean izaten zuten komun bat. Bai. Aburgezatu gara era, bat, komun batekin, moldatuko. Igerilekua ere bai, hori ezimestekoa. Baina komun batekin ere, pasa barrura datozela niak. Igerilekua ezken durik, Aitor eta Aider, Maialen eta Unak, Maita naia. Aurrekoen pentsatzen hori intzenean noiz batzen barriro. Egia. Ikusi dugulako prozesu dana, baina... Ikusi duzue eraisketa fasea, erdibidekoa, orain igerilekoa falta, ikusi duzue ondo. Aitor eta Aider gabon, Gabon. Zan nahi dut, igerilekurik gabe nola biziko gara. Imposible. Hemen Donostia, gainera, dios, horrek ematen duen katxearekin. Ondo? Ondo? Puzgarri bat erosteko badaukagu, Igerileku puzgarri... Eta bien, Dotore bat, 2.600 euro irabazi. Eta zeigarri saioa duzu, aurreko bostetatik, bost final jokatuta. Miluzek antza, ez du sekreturik zuentzat. Bueno, oain goz. Por si acaso, alerta gaude. Vale, Por si acaso. Ja, saioa zeratik, Bai. Baina pozik, Eider. Bai, oso pozik, bai, dudai gabe. Kejarrik bat ere zaukagu. Sekreturik ez nion, baina hemen kontu bat horrela pixkat harrigarri egin zaidana. Zuen abizena? Egaña. Egaña. Egaña edo de egaña? Bueno, vale, sartuko geha hor. Bai? Zer da, oso gai delikatu da. Ez. Irakurri dudalako, eta anai arrebak de egaña tarrak enuen sekula irakurri horrela. Ez que ez dugu erabiltzen. Ez dugu ez. Bale. Inguru ez da, hori da, de repente, egaldia tartu ez da, aizu barkatu, ni de egaña, eske bestela, eta nola, eta... Baukazue harrema pixka bat komplikatu zuen abizenarekin, ezta? Zuek ez da duzu, ni naiz egaña baina batek, baina zure nortasun agiria ze jartzen du. Jartzen du de egaña. Hau argituta, gainontzean, beste misteriorik ez dago, abizena ere argitu da. Orduan, dana argi. Hau era miluzen, ikote? Gerrik asko. Maialen eta Una, ze moduz? Ondo. Ondo? Obeto? Bai, lasai hau bigarren saioa, Maialen eta aurrekoen izaten helburua bai, etorri, pasatu leku hartu, ja finaleraino iristeko gogozunaz. Bai, hombre, baiet. Ondo. Bueno, gogoratuko dugu, ikasten, Maialen? Bai. Non zauzi ikasten? Gasteizen. Aurreko urtien, pisukide? Orain ez? Orain ez. Baina, bueno, elkarri espazio pixka bat ematea. Hobeto pixatu horren egitza. Maialen eta zer ikasten, gogoratuko? Bai, filologia hispanika. Unaz eta zu? Ni historia. Ondo, karrera oso politxek. Bai. Hablan, gairi guztukoena, Maialen? Bate gongo da, ez da? Ez dela gogorra ingo zaizu, karrera. Rekreoa igual. Benetan, ematen, horrela esaten diozu gainera, rekreoa, ez da? Filologia hispanikoa. Deskantzua. Una zuretzat? Ederrena? Nik, aro garaikideko gauza etala. Ondo. Orain anizara historia idazten. Hori da. Gaur historia ingo du bai. Guk, behaiekain beste pertsona agurtu eta gaur bi pertsona agurtu nahi ditugu. Gaur, eskubuñak, emendik kontura polita dau, zuek libutzen. Aritza eta Markeli. Bai, Aritza eta Markeli. Noski ba, gure iluzteak, bai. Nola pasatzen den demora, hemen batetik bestera, baina agur bat bidali eta... Ba, eskubuñak eta... Agurrak eta eskubuñak, oso keinu polita. Lagunak entzelak, itxaroten egon nahi, amona eta itxona. Itxaroten egon nahi hori, bai. Eta euren aitona monei ere, bai. Denei. Ondo. Guztirita. Ederto, ba oso itzura polita bai hau. Eskerrik asko. Eta unat, zorpeon. Ongietorri. Eskerrik asko. Maigita nahi agabon. Gabon. Bermuz? Ondo. Nondi gatoz? Lezotik. Ez da, legutxarra, Ez. Ondo, eta gu gara kuadrilako lagunak? Bai, Ez txikiratik. soilik kuadrilako lagunak? Orain harremanean beste urratx bat eman eta... Pixukideak. Pixukideak gara. Non? Gazteizen bila. Gazteizen. Gazteizen ze giro dauen. Ze miluze giro dago Gazteizen. Gugo ginen Bilbora karrera egitera eta gaizki eze, baina ikusten genituen kuadrilako guztiak Gasteiz, hori gazteiz, ezta? Ze ikasten ari gara? Ni euskal filologia. Ados? Eta ni historia. Bale, venga, zuek ere gustoko ikasgai bana, Maili? Hizkuntzalaritza. Hizkuntzalaritza, ondo dago? Ai, ze ondo.
Nik aintzinaroa. Aintzinaroa, begira, pixka bat garaikidetik, antzinarotik, gu erdibidean gaude, nola baita. Miluzera, nolatan animatu gara? Ba, beti esaten genuen etorriko ginela, ja 18 urte betetzian, eta sementxe gaude. 18 urte bete berri xamar. Zer den hau? Ze ondo! Baina guztaren zait hori izatea, ez da asko proiektu modura, 18 urte bete bezala atera dut, irabaimena, emantzipatu, erresa dago emantzipazioa orain. Miluzera etortzea, hori izan. Zuen helburu nagusia, eta diru mordo bat irabazizkero, nahia, ze egingo dugu? Pentsatu dugu jutea Greziara, irletara, baina, bueno, noski, ikusiko dugu. Bueno, helburua hori da. Bueno, irle batzuk gertu dauz beste batzuk, baino. Baita ere, hori da. Bai, edo jatetxe Grezia rosonak bilbo nahi edo. Animo, zorte honeta gozatu, Oikote. Sorte honetan ondo entzun, badaukaguta. Miluzeko zakuan gaur, 36.650 €. Eta hau da beteko zait ilazki publikoa gaur. Esan. Tolosako horixe ikastetxetik gampazuek. Nire torri, anaiarrega dira. Herritartasuna. Nahi lanien hasiko gara eta gaur zebe gardura probak banatzeko. Seguentzat, zer nahi zuie? Potokumeak. Ondo. Aitor eta Iderrentzat? Ikusi-makusi. Ikusi-makusi? Ondo. Triguaren berbak, Maialen eta Unaxentzat. Ondo. Aitor eta Ider, zuen superbotereak dantzan jartzeko beste momentu bat. Itxasoko elementuak, ederrak ez da? Aitor eta Ider? Baten bat, bai. Aitor eta Ider, batetik 8 Olatuak, sirena, Poseidon, itxasargia, uhartea, itxasontzia, marrazoa, arrainak. Itxasargia? 4. Sirena? 2. Olatuak? 1. Arrainak? 8. Itxasontzia? 6. Poseidon? 3. Uhartea? 5. Marrazoa? 7. Bera bai, marrazoa. Ematen du, hiru aldiz edo ikusi duela gauzatela. Ikaragarria da. Ezaguna baita oso, ezaguna baita proba honetan de egainatarrek du. Maialen eta Unax, zuek ere beste? Prest? Bai. Ametxe berbak. Eta denbora? Nudista? Pikuteroa. Nudista? Papabisteroa. Arroputza? Pikuteroa. Nudista, Maialen? Popabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Ondo. Salataria? Aulkiberoa. Nudista? Papabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Salataria? Martxileroa. Nudista? Popabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Salataria? Kukuteroa. Nudista? Papabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Salataria? Inkenieroa. Nudista? Popabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Salataria? Inkenieroa. Nudista? Papabisteroa. Arroputza? Artoberoa. Gozen, salataria? Alupanderoa. Nudista? Popabisteroa. Arroputza? Artoberoa. No. Pikuteroa, salataria. Pikuteroa. Pare batekin, bai. 20 puntu! Mai eta nahi esan dugu pizukibiek, ez da betela, lagunak izateaz gain, etxien birziklatuko duzuen, noski. Bai. Hendik ezakagu txartela. Organikoa eta kudeatzen duena. Baina bere izitaka... Bitartean komposta egin etxean. Baina garrantzitsua dela txirretatxo horekin bat egiten duzue, horretan. Txirretatxo ere... Ia ba. Ia ba. Sexia izateaz gain. Oinak eta hitzak, nahi azuenak, eta bertsoa. Birziklatzeko borondateak badu bere balorea. Gure zaborra zehatz non bota jakin behar da ordea izan kontuan edukiontzi bakoitzaren kolorea
ondoren goek izan dezaten. Guk baino mundu Hobea. Ze. Esango nuke, lehiakide berriei erakutsiko diogu. Fotokumeak egin behar dira horrela. Hau da, adibidea, benetan. Ikusi, Bo. Aupa! Ze ondo. Eron puntu bikote. Oso ondo, Ondo. Ia arnazik ere hartu gainera, aldiro baina gota eta... Bueno, Aitor eta Aider, ondo hasi gara, segi dezagun hortan. Ari naiz, degainaren kontuari buelta da. Saiakerarik egin duzue, euskarazteko? Aitak jaio aurretik jaiota eta... Euskeratzea, gauza batzuk aldiozula dea jarri edo zein abizeni, bereizteko izenetikan. Eta kendu? Kentzea ez. Eta ez dago alternatibarik edo? Euskeratzea. Baina, ezakit, deklinatzen, supongo. Behar luke egainarena. Edo egainakoa. Egainakoa? Egainatarra. Aitor egainakoa! Eskabatien ekautzen izkeran. Emango diogu buelta bat, hartu lekua bitartean, Maialen eta Unax, ez da lehan. Polita da, Ia kontzeptuak. Demora! Txapela. Magoa. Errezatu. Ba. Errezatzen. Papa. Maialen nor. Monjea. Bai. Ez da monjea. Monjea errezatu, apaiza. Monjeari errezatzen, aingeruari errezatzen. Ama Virginia errezatzen. Bera zer da? Ama Virginia. Ez? Errezatzen musulmana, errezatzen. Kristaba. Oioa. Oiarra. Oiarrak ikiriki egiten. Bai, oso no? Bai. Korrikalariak, bost korrikalariak, bosgarren korrikalariak, bost, iru. Ez? Triatloia. Pentatoia, eta berei dira? Etxaiak, lehiak, lehiatzen. Denbora dago, Ia, lehenengue. Ia, kendu. Monja. Monja zertan? Monja, errezatzen. Oso no. Oto izan. Lehen zer entzun dugu da. Monjea. Bagaso goierri mai hori izeba monjea, esango dute baina. Monja behar da. Erdo, iruroina puntu, azondo. Zer gane, Eta ia, agentu zaigura Aider, zea zordotore, nola izan da hori. Bai, moja naiz, eta hementxe habituarekin. Maialen, Unax, beste beste egiteko prest? Bai. Hartu lekua ba, maigita naia bestaldean. Lezo, bultza beldurria, Animo. Denbora. Sukaldatu. Zukua. Bai, zehazki. Limoi zukua. Zertan ari da? Limoi zukua egite. Bai, ondo, bigarrena. Motoan gidatu. Itxasoko motoa. Gidatzen. Derrapatzen. Bai, oso ondo. Igerian bi pertsona, sirenak. Igerik eta sinkronizatua. Dantzatzen. Bi pertsonei. Artistikoa, sinkronizatu asko, no? Bai. Pika. Zekirol politzean, Gogorra, Bai, oso gogorra, baina zekirol ederra dan. Oso esterik, Uretako motorrak aldau derrapatu benetan, Nabil? Bueno, uretan. Uretan alderrapatzen da? Nire lehenguzua gauka bat. Eta zure txera piztik Hori esaten nuen umetan. Nire lehenguzua guretako motoa dauka. Horrein ere esaten dut, bai. Oso ondo. Horrein bai esaten zu? Horrein ere esaten dut, bai. Eta nire lagunek iruroina puntu. Epa! Aupa! Esto nire bagarrik ilazki. Diongo zona daparena irratiko lankideak, irabazi zuen, zozketa batean, uretako moto bat. Bifiter edateagatik. Hori gertatu da. Eta esan zuten, hau zurea orain, zer egin gaut? Salto egin zuen noski eta bifiter gehiago erosi. Dena dela, hartu lekua, maigita naia. Bai. Aitor Aider bezaldean. Euskal Herriaren historia, nola baita? Bai, bada. Demora. Txikia, ipotxa, jaso, belarra jaso. Itasko garbitzen, txikia. Zer da? Umea. Aurra, eta ari da? Mochila egiten, bokata egiten, merienda egiten, eskua garbitzen. Ez? Txikitzen. Txurrak egiten. Plastilinarekin, ume bat plastilinarekin jolasten. Oso ondo hori bai. Ikerlaria. Detektibea. Zehazki ez da? Arkeologoa edo paleontol. Arkeologoa bilatzen aintzinaroko... Zer? Fosilak. Oso ondo. Bai. Bi pertsona, beldurtua. Kobazulo batean. Ez, non gaude? Montaña rusa batean. Parque atracciones. Bai, eta zehazki? Parke batean zaudete, beldurtuta. Etxek, pitzukidak, erakideak, bizilagunak. Olas parkean gaude, zehazki non? Etxe enkantatu, beldurrezko etxea. Bai, oso ondo. Ona. Ondo, igeldoko ondo daue, bai, Igeldokoa, bai. Gero, beldurra eman behar ez duten leku batzuk ere emate dute beldur pixka bat. Ondo, hau kontatu dut inoiz, etxiendakot fosil bat bihotz formadune. Bueno, zuk badakizu, Pablok badaki. Hau zara etortzen zen, Geoparkeko arduradune. Asier, eta erakutsi zigun haulako bihotz
perfektu bat arrez eta fosil bat barruen. Bani, zepelitze. Eta margarrenean, bueno, ba. Bueno, venga, zebretza. Baina etzen izan... Etxien bitrinan dakot, Eskatuta mazizun, etzen izan idazki hau zuretzat. Bueno, erdik. Kontuz, Iruroina puntu bat, erdik. Batzutan eskatu behar da, maitasun apur bat. Aitor Eider. Erogli hori eskatu. Erogli hori beti eskatuten zat. Ba, ez diten maten. Nola nagoitu da, nahiko lan, bere buruarekin honek. Aitor eta Eider, eroglifikuek, lehenengue, denpora. Antzokian antolatu dute, hasi irakurtzen. Ka. Bai? Bakarrizketa. Ez. Baka... Beina? Lasai, ka, eta... Amaiera zer? Eta. Ta. Ez, laburrau. Ta, bai. Ta. Ka, ta, eta zer behar dugu hor? Karakia. Esan nahi bera duen hitz bat? Ka, ez da, idea. Ka, Twin Melodies aizpak ikusten ditugunean gauza bera esaten dute, sinonimoak ere biltzen dituzte, orduen lasai, bare, kasunetan, ka, bare, ta. Bai. Aitor joan da komedia arazuzenean. Bakarrizketak. Baina bestera. Bigarrena, seguru baietz, denpara. Zer egingo duzu zakua irabazizkero? Aurreztu. Bai. Eta urrezko tu bat ikusten dugu, aurreztu. Osondo, Aitor tita baten. Bikain, 50 puntu, Donostiara. Bikote zer, ondo, erantzuteko prest. Bai, prest. Ederto, ba, lehenengo eroglifikoa, denpora. Etxera iritsi naiz. Bart. Bai? Bart gauean, Bart... Ez? Nor da, ze aktore? Bart... Euskal aktore ezagun bat, abizena behar dugu. Bat arratxean. Ez. Bart... Bart... Bart goizean. Bart... Bart... Elena Irureta aktorea, orduen Bart Iruretan. Bart Iruretan. Lastima. Bai. Maialen eta unaz, bigarren eroglifikoa denpara. Gaur ez duta mona. Ze ikusten da? Tatu. Zenbat? Maialen, Bisitatu. Bai. No. Binota ikusten ditugu, kasu honetan bizi, eta tatua da. Bizitatua, akenduta, bizitatu. Oso ondo. Bizitan, 50 puntu marka gailura. Ondo. Maita naia erogli egoten da, biktima barriak aurkitu nahian, eta gaur zeuek zarete. Eta goko da... Barre urduria, ez da. Momentu honetan dau, entzuten da. Katua laztantzen. Mai naia zer, beldurtuko zarete edo ez? Bueno, saiatuko gea. Noski zetz. Lehenengoa, zuek, denpora. Apal horretan daude. Txuri, liburu txuri... Liburu txuri horiek. Ez. Zer ikusten da? Irui txuri. Izuriak bai, baina, osatu? Erdi... Horri txuriak. Bai. Marrazki ezberdinak nahi duguna da hor erakusten duena izuriak, horri zuriak. Oso ondo? Esto, lehenbiziko horria beteta. Ondo, Zailen hau izatena. Bigarrena, denpara. Aktorea parta. Pika... Bai. Pika zer... Pika, baderantzunen zati. Zer da bekue? Azerga. Ez? Letxuga. Ez? Uraza. Nahi Pika azer? uraza. Pika uraza. Ez, uraza ez labur hau? Pikaza. Bai, Pikasa, ane Pikasa. Pikachu azken silaba ez, Pika, asa, Pikasa. Ane Pikasa? Ane Pikasa antzerkian bikain dabiltzezela. Super Pikasa. Entzun dut, bai. Bitik bi izan dira? Zer da, hau puntu, oso da. Obra barriak egaz, dabiltzezela. Nik azkeneko kera zuzenean altxasurekin ikusi eta ze talentua. Oso ondo. Bai. Oso ondo zuek ere biluzeko eskuan, seguruenik, ala espero, komodina jokoan data. Aitor eta Aider, lehenbiziko eskua. Gehiegita niretzat. Musiko dugu. Zein da irudian ikusten dugun animalia? Trikua, arantzurdea, ekidna edo satorra. Berezia, Trikua. Arantzurdea. Guau. Politxe, Txalo bat, arantzurdeari, ondo, bueno. Bokala? Oso ondo. Eta aurrera, entzun. Vale.
Nola du izena, Billie Eilischen kantu honek? Bad guy. Honekin hasi zen. Eider, zer, Bere iraultza. Bokala? I. Eta aurrera. Bueno. Ze galdera gozoa. Ze hiriburutan dira. Tipikoak, garrotikoak. Gasteizen, Bilbon, Iruñean, Maule Lextarren. Munduko gauze honena da hori. Ez dituzte probatu, Iruña. Noski, ba. Ondo. Beatrizen, entzun, eta bokala. Bokala? Bale, kontatu behar dut, gu lanien, San Fermin bizperan eta Iban eta Bizok, gero, amaitzu eta gero garrotiko gerozten, noski. Eta berak sartu sekulako hilara, eta berak haulan, zuek. Benetan, Eta esan, ikusten dagoela, miluze. Beatrizek, garrotikoen egile. Nahi duzunean. Bai, hori. Bidali, besarka bat eta garrotiko batzuk ere. Ze bikote? Eskua azkatu zaiten. Eta? Ez da, ongoz ez. Ba aurrera, entzun. Zer esan du? Zegit ezkutatu dugu Maixa Deixiarren kantuan, muxu ematea, zupiztea. Muxu ematea, zupiztea, esnatzea, lur jotzea. Hai! Zer? Lur jotzea. Lur jotzea, Bikain. Bokala? Garrotikoak, beixamela, gabitza. Noizengo erromeri bet miluzen. Gu prest? Ixiar ere prest? Bai. Ja ba. Zuek prest, bikote? Ez, Dios, gasi. Gehi egin niretzat. Bai, kontuz. Familia honetan, muixu eta besarkada barra. Gehi egin niretzat. Berriro, mesez? Familia honetan, muixu eta besarkada barra. Musu, zer da. Ez besarkadak. Vale. Nola da? Besarkadak. Gabiltzareko. Komodina. Vale. Besarkadak. Pello reparazen estilora esan du, besarkada. Maialen eta unaz, bigarren eskua zeuenetik abiatuta. Amez gaizto baten hasiera, dio. Ze markatakoa da irudian ikusten dugun motorra? Yamaha, Lambretta, Vespa, Harley Davidson. Vespa. Ze politak, Ze politzek. Bokala? Audrey Hepburn, de Roman. Entzun? Maskota zara trini. Egoskor hori. Gure herriko maskota zara trini. Batrikitake talderen abesti entzun dugu, eta abeslarian hor zen jakin nahi dugu. Anabel Arraiza, Itziar Ituño, Ainhoa Larrañaga, Lorea Intxausti. Lorea Intxausti. Errotea? Anabel Arraiza. Oso ondo. Trikitake. Bokala? Maialen Unaz, aurrera. Norde irudian agertzen den Pokemon telesaileko pertsonai hau. Charmander, James, Ash, Go. James. Ondo Unaz. Aritu gara, Game Boyan eta ordu bat. Bai, Pokemon hasi ikusten. Begira. Ez zuela ezertarako baliota, ara? Bokala? I. Bitu esango nuke, baina bitu. Begira. Balio du. Saiak ere edo aurrera? Maialen Unaz, aurrera. Entzun? Nola deitzen da, Lana del Reyren abesti hau. Born to Die, Video Games, Paparazzi, Blue Jeans. Born to Die. Paparazzi. Beste rebote bat? Bai. Blue Jeans. Haze aukera, bokala? Bokala? O. Eskatzeko aukera? Aitor egite? Bai. Gurasoen txat taldean sartzeko gonbidapena jasotzea. Amez gaiztoa? Osea, guraso. Ikastetxean eta... Bigarren, komodina oso ondo! Zango da, Kondatu diatenez, beldurgarri xamara. Bai. Mai, naia? Beldurrik ez? Eta komodina aldela?
Badira horrelako egunak. Ze koloretako mihia daukate txau-txau txakurrek? Laranja, zuria, urdina, beltza. Hora? Polizia mesedez. Bai. Txau-txau. Laranja. Nola? Urdina. Ba, bai. Barkatu. Mora utxue. Bueno, Kala? kolorei buruzko ez da bai ahora, ezta? Aurrera, entzun. Zergatik iguindu Biare doetzi Nor kolaboratzen du abestienetan Imanol Lartzabalekin. Temi Russo, George Mustaki, Gorka Kenner, Antxon Valverde. Antxon Valverde. Zergatik... Gorka nor? Kenner. Gorkan... Esan berda, Kenner. Geratzen diren Euraman Crash biak. Bai, Demis Rusos. Jorroña, Mustaki. Bueno, bokalik ez. Baina erre batzuk bai. Aurrera. Nola du izena argazkiko animaliak? Mofeta, azkonarra, mapatxea, erbinudea. Mapatxea. Mofeta. Azkonarra. Hori bai. Bokala? Bokala? Bantzun. Oh, bale, hor dago. Noren abestia moldatu digu adimentxuk. Kainakai, etxaiak, zutagar, EH Sukarra. EH Sukarra. Zutagar. Taberdinetan gaude. Bokala? Eta? Hirugarrena? Venga. Badira horrelako egunak. Txokolata eta gozokiak oso beharrezkoak dira gaur. Ai, ama. Ez idatzi hone. Oso ondo! Hirugarren komodina! Ba, erakustaldi amiluzeko eskuan, adi, hiru komodinak Donostian ditugu laren eta hiru komodin, horren eta zizurtu, 280, lezo, 340. Zein da zuzena? Bestaukagu ezer erabakita? Eta Aitor eta Eider, zeuek abiatuko zarete lehenengo errondan, jantzi, gorria daukate. Marge Simpson, Pocoyo, Betty Boop, Mickey Mouse, Winnie the Pooh, Ranma Sao Tome, Jessica Rabbit, Shizuka, Peppa Pig, Flash, Ladybug. Mickey Mouse. Alta horriak, bai. Ladybug. Oso ondo. Winnie the Pooh. Flash. Bikain. Betty Boop. Oso ondo? Betile luzeekin. Ondo. Peppa Pig. Jessica Rabbit. Bai. Azken erantzun zuzena, Maialen Unax. Ranma Sao Tome. Bikain, bikote! Oso ondo! 150 puntu gorereta zizurkinera. Maialen Unax, bigarren erronda, buru gainekoak edo kapelak dira. Pamela, Sistera, Anfua, Jalterra, Bizera, Onjo kapela, Trikornioa, Birreta, Tunturroa, Kofia, top nota. Pamela. Egal zabaleko, anoski. Bixera. Ondo. Trikornioa. So, bueno, Birreta. zanguratxua. Modaz pasata. Zorionez. Tunturroa. Txistera. Tunturrue joaldunok eta ere. Ah, bai, txano komikoa ez da, bai. Bai, oso politxe. Txistera, Hau zelin reitxurakoa. Jalterra.
Eskote mota badau. Eskotea, halter, eskotea. Mai, naia. Onjo kapela. Chaplinena. Eta komoina. Baizta. Buru gainean dotore. Ba, kofiari eskerren horretan hartuntu. Hirugarren erronda erabaki erra izango da. Mai eta naia, suediar musikari edo taldeak dira. ABBA, Icona Pop, Avicii, Roxette, Zara Larsson, Lordi, Europe, The Hypes, Turbonegro, Lorin, U2. ABBA. Estokolmokoa. Ezakit. Pues komoina. Bi dituzue? Komodinak bio Roxette? She's got the look. Superfana nahi suediar taldeana. Bertan jaiotzen, bai. Oso ondo. Loren. Lorin. Eurovisionen arrakastat. Bi aldiz irabazi da. Bai. Aitor Reider. Komoina. Zara Larsson. Popizarra. Europe. The final countdown, hori da. Mai, The naia. Hypes. Oso ondo. Bikain. Azkena. Zena edo. Ezakit, ez da bat. Turbonegro. Hauek Norvegiarra dira. Maialen eta Unax. YouTube. Irlandarrak? Bat bai, batez, Mai eta naia. Lordi. Eta iraupena jokoan. Lordi. Icona Pop, behar genuen ba. Finlandiarrak dira. Markagailua zonela geratzen dira emozioa, Bosten 70 punto Donostian. 80 marroren, eta Zizurkin Lezo 340. Mai da naia! Agurtu dezagun elkar. Hortxe, bizirik izan gara, azken segundora arte. Esperientzia laburra, baina zer moduzkoa. Polita, polita. Ondo. Gusta. Eta hemendik aurrera beste modu batera, etxean improvisatu. Pena portxu bet orain. Hortxiskat. Izango da, eguneko rituala zuentzat pixuen afalduta gero miluze ikusti, Gauero. Zema zarete, pixuen? Lau. Begira. Bidali beste bi. Beste bize bialdu. Bai, etortzea. Eta beste dirurik ez balego, etxean egin, zatiki pizka bat, eta jorroina, animo bikote! Apa, txarkarko! Aurrera miluzen, Aitor eta Eider, sokatirarako komodinik ez daukago ya, Inot, erabili beharreko guztiak erabili ditugu, baina ondo, ez da? Ondo erabiliak. Ondo erabiliak. Ondo irabaziak aurrena, ondo erabiliak ondoren. Maialen eta Unax, bueno, pixka sufrituta, baina... Bai. Ez du emozioa hartzen. Hori, emozioa, aier. Emoziorik ez da faltako aurrerantzean ere, Sokatirarako dena den aurrekoa baino pixka bat mentalizatuago edo. Bai. Gustagun. Zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, goazen, sokatirara. Denbora. Zeren beldur da akrofobia duen pertsona. Itxasoa. Altuera. Zein koloretako zapia jazte dute Donostiako piratek? Urdina. Belta. Nor da neska globoarekin izeneko kaleko obraren egilea? Banski. Bai, Banksy ondo bai. Nagusiki zein herrialdetan daude Dolomitak? Suitzan. Italian daude. Nor maite du Markesaren alabak kanta herrikoiaren arabera? Paso. Marinela. Zein euskal taldetan jokatzen du Sara Ortega futbolariak? Realen. Atletiken. Beste zein hitz erabiltzen da atz lodiari deitzeko? Erpurua. Purua. Zein antzerki talde sortu zuen 2007an Ander Lipusek? Paso. Arte drama. Zenbat aldiz irabazi du Frantziako turra Miguel Indurainek? 7. 5. Zein herrialdek egiten du muga Panamarekin hegoaldean? Paso. Kolonbiak. Zenbat erro ditu behiak errapean? 2. 4 ditu. Zein bideojoko sagatako protagonista da? Link, eroia. Zelda. Osondo. Zein da Txinako estatuaren izen ofiziala? Txinako Errepublika... nire da, paso. Herri errepublika. Zein herrialdetako bizilagunei deintzen zaie kiwi? Australia. Zelanda berrikoei. Zein hilabete eta egunetan da Santiago eguna?
Paso. Uztailak 25. Ze arte disiplinatan aritzen da Edu Muruamendiaraz. Margolaria. Dantzan, zein da Odisea epopeiaren protagonista? Ulises. Ulises. Zeren egoera neurtzen du Douglas eskalak? Temperatura. Itxasoarena. Zein herrialdetakoa da Greta Thunberg ekintzailea? Suezia. Suediarra da, bai. Ze izen du emakumearen Euskal Institutuak? Emakunde. Emakunde izena du. 8 dozena arrautza erosi baditut, zenbat arrautza erosi ditut? 12. 86, nork diseinatu zuen Vatikanoko San Petri plaza? Paso. Berninik. Zein urtarotan biltzen dira gaztainak Euskal Herrian? Urri. Ondo, udazkenean. Zein ibai pasatzen da Balmaseratik? Urola. Kadagua. Zein materialez egiten da nagusiki papera? Zelulosa. Oso ondo. Ze izen du Robert De Niro gorpuzten duen taxi gidariak? Paso. Bera da Travis. Zein komunikabide enpresa sortu zuen Silvio Berlusconik 83an? WhatsApp. Mediaset. Zein kirol olimpikotan erabiltzen dira floreteak? Eskriman. Bai. Floretea sartu digute, ez da? Alere, txokatina oso polita izan da, Bai. Bai, lehen un aso zondo, hor... Arrautza batu gora bera. Lehetretako agea. Alere, badakizue, bizitzan arrautzak behar direla. Batez be tortilla horak Hori, egiteko. hori. Ondo, maia lehen eta una zaupazue, korregatik luzerarte. Aitor eta Aider! Aider eta Aitor! Finalean, Bai. Finalean dira, 6. Egainaren atarrak. Adibidez. Esaterako? Adibidez. Zaiteke, ordain politoa, ezta? Abizena kontuz, agertu daiteke eta finalaren ia, bueltan, ia. nahiz eta nik ez dudan hori aurreratuko, nik aurreratuko dut, biluzen, gaur ere, jokoan, diru asko dagoela. Zehazki, 36.650 euro! Ja lortzen dudan, Irabazi nahi duzu dirutza hori? Bai. Bai? Noski. Bai? Bai. Jauna. Bai... Horixe, Tolosa ikastatzen zitik! Hortxe zegoen, Ondo, Horixe. Bai, jauna. Bai, jauna. Oso ondo zain plataena hori. Oso ondo. Ondo, Aitor. Jaun Andreok gurekin bat egiteko momentua du aplikazioaren bidez. Danok bat egingo dugu. Egongo da telebista ikusten miluze zale, bertxozaleren bat egongo da. Bat baino gehiago, Bai. seguro baiet. Pizza jolaz. Aitor eta Aider bazatete, holan bertxozale. Zale, bai. Eta mugitu, inoiz, lekuren batera, bertxuek zuzenien eta ikusten. Bai. Ondo. Finalen baten egon zara, Aitor? Ez, ditu. Bueno, Euskal Herriko txapelketa ez. Euskal Herriko txapelketei buruz galdetuko dugu. Finaleko egoitzei buruz galdetuko dugu hain zuzen be. Iruñeko Nafarroarenan izan zen azkena, eta hurrengo ebe bertan izango da. Aitor eta Aider, sorte hon, gaur galdetu nahi duguna da. Bertsolari txapelketa nagusiko finalaren egoitza izan dira. Historia apur bat, denpara. Atano 3. pilotalekua. Astelena, pilotalekua. Victoria Eugenia Antzokia. Ugeta, pilotalekua. Kursal, Zarra. Beotibar, pilotalekua. Jarretu gudet. Arriaga Antzokia. Pastoria, Antzokia. Antzokia jarri guetu. Hau ez da? Labrit, pilotalekua. Bek. Fijo. Carmelo Balda, pilotalekua. Egia estatu egingo dugu. Astoria, Damarkoa. Bostakat. Baina Astoria ez da Bostakat, 3 mugitzei dugu. Kentzei dugu Kursal, Arriaga, Talabrit. Eta eman baiz. Lauakatz. Horrek zai du. 3 mugitu ditugu eta bat dakago. Ezakit, zer esan nahi. Eski nire gatu. Hauetako bat. Eski Atanoi txikia da. Eta Victoria Eugenian, igual bai. Dugu moit bain hori agatzaka. Ez, izan da, hogeita. Ata, Beotia harta, hogeita moit. Eta ez da.
El 8 alekin. Bostakatx. Hogeita, buelta. Salda Sale bakatx. fuera. Mugitu, ez ditugu egiztapen gehiago. Asi, Tomaz iso. dibitu erajan ez dut baietz. Pero ez dakit. Bai, hidrogenia bai. Ez mugitu gehiago. Nik laurin eta. Vale. Ba, tio, zera ezki. Zer gustatu. Urrezko galdera, Aitor eta Eider. Bik urte berean ireki zituzten ateak denbora. Galdera. Ez dakit. Así que... Sartu? 10 segundo? Nez una. Arregatu hidrogenia, eski ez dut. Sartu aukerak? Super tonto. Super gaizki nago. Zemuz, Ezki. Gaizki. Baina, Bai. kartza gaur bilentxio lantxoa kamiseta eta bertsolaritzako final bat faiatzea akatuko nate. Bilbao Exhibition Center. Bek. Baiezko eremuan. 4 urtez, edo 4 urtetan. Hobeto esan da, 2005an, 9an, 13an eta 17an. Buruz nahi, Egaña, Maialen, Amets eta Maialen. Hori da. Bai? Aitor eta Eider. Arriaga. Antzokia Bilbon. Ederra lekua. Oso. Ez ezko eremuan. Herrialde mailakoak, bai, jokatu izan baitira, baina txapelketa nagusiko finalik ez. Bai, izango da Euskal Herrian nielako favorituetako bat, Arriaga Antzokia, Ze lekua. eta Victoria Eugenia ere bai. Lekuetara zuteko akarrik, Bai. izan dute sarrerak, antzerki bat edo kontzertu bat. Victoria Eugenia Antzokia, bai ezko eremuan, bai? Pentsa, 36ko finala jokatu zen bertan. Txirrita suertatu zen irabazle. Itu? Sartuko nintzateke oraintxe, Antzokira hori ikuste da. Astoria. Astoria Antzokia, bai ezko eremuan. Zondo, 72ko finala izan baitzen bertan. Hogeta pilotalekua ez ezko eremuan. No? Astelena pilotalekua, bai ezko eremuan. Ba, akats askotxo azkenerako bai. Ezezkoan behar bai genituen, Astelena, Beotibar eta Labrit pilotalekuak. Naiz eta kasuren batean sailkapen saiorik edo egin izan den. Eta baiezkoan atano, 3garrena, 75 eta 77an izan baitzen finalaren egoitza. Kursal zaharreko Poixpolin Antzokian, 1935ko bertsolari gudua. Zederra. Eta Carmelo Baldan, Donostian bertan, 80an eta 82an Amuritza suertatu zen garaile bietan. Aitor eta Eider 250 euro gehitzengoaz, ia 1000 bihurtzen diren. Galdera, polita egin dugu, urrezko galderan. Bik urte berean ireki zituzten ateak, eta orduen danok hasten gara, begira, zein izan daiteken garaikide, ezta? Erantzuna, jakiteko, 19. mende amaierera joan behar dugu. Bai, dira. Bi pilotaleku ditugu. Pilotalekuren bat beharko dugu? Ez. Esango dizuet baietz. Atano 3garrena? Beotibar pilotalekua Arriaga Antzokia, 1990an. Aitor eta Eider, ez da akaso finalerik edo finalik finena izan, baina beste final bat izan da, 6garrena jarraian, guztira 2008 euro izan. Eta mil luzatzara zinguratu dugu, ze gustora goten garen. Zuek estaldien, zerrezanik ez. Mucho, Gabon!